kontratista pribatuen esku utzi nahi dituzte Gipuzkoako hondakin guztien kudeaketa. 2051 arte, 35 urtez Gipuzkoarrok 1.500 milioi euro pagatuko genituzke gure zaborrak erretzeagatik. Deloitte auditoriaren informetan azaldu denez, beste batzuen artean klausula hauen bitartez blindatzen ditu errausketaren konpainiak zor horien ordainketa. Udalek ezingo dizkiote hondakinak beste inori saldu edo eman. Ez da askoz prezio edo sistema hobeak aurkituta ere. Udalentzat zor horren ordainketak lehentasuna edukiko du, beste edozein gasturen aurretik. Berdin dio gastu sozial edo beste. Udalek ezingo dute aurrekonturik onartu baldin eta Gipuzkoako hondakinen kontsortzioa ez badu segurtatzen errausketaren urteko ordainketak lehentasunez lotuta daudela. Udalen batek Gipuzkoako hondakinen kontsortziotik irten nahi badu, pagatu beharko dio 2051 arte erraustegiagatik onartutako kostua eta alde egiteagatik beste udalei eragindakoak. Gipuzkoako udal guztiek urtero ordaindu beharreko kuota ia eskotean izango da. Entzun ondo, 185 biztanleen arabera eta 115 bakoitzak sortzen duen zaborraren arabera. Hondakin gutxien sortzen dutenek proportzioan askoz garestiago pagatuko dute. Hau astakeri bada. Herri askotan lortu da sortzen den errefus kopurua 60 kilogramo urteko eta pertsonako baino gutxiago izatea. Orain 2051 arte hipotekatu nahi dituzte Gipuzkoako udal guztien aurrekontuak. 250 kilotik gora errefus sortzen dituzten herriekin pentsatutako erraustegi bat eraiki nahi dutelako. Zergatik ez da erraustegia baztertzen eta gaikako bilketa eraginkorra bultzatzen herri horietan? Jendearen osasuna eta ekonomia lehenestea eskatzen dugu eta honen bestez Gipuzkoako erraustegia baztertua izan dadin. Aurten Nafarroak eta Asturiasek uko egin diote errausketari. Gipuzkoa zergatik ez? Horrezegatik, guztiagatik, bihar Donostian izango gara diputazioaren aurrean. Erraustegiaren aurka protesta egiten. Andoain 3 kilometrotara geratzen da eta eragin eremuaren barruan dago. Gure herria zuzenki kaltetua izango delarik.